Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon urruti jarri didatek gaur mikrofonoa, astelena da eta asteburuan ez dakit zer gertatu den gure laborategian. Baina bai, astelena da eta beraz hasi da eleberriaren mundu astea aurten urriaren 13tik 20 ospatuko da. UNESCO korrela aldarrikatua. Eleberriak genero literario gisa duen garrantzia eta gizadian duen eragina nabarmentzeko asmoz. 2021 sortu zuen hezkuntza, zientzia eta kulturarako nazio batuen erakundeak. Literatura genero horren ekoizpena, argitalpena, irakurketa eta mundu mailako eragina sustatzen eta babesten laguntzeko. Gaurkoan beraz idazlei eskaini nahi diegu saioa. Zorionak guztiei! Eta bereziki gaurkoan Adania Xibli eleberrigileari eskainiko diogu sarrera. Xibli idazle palestina ospetsua da, Minor Details eleberriaren egilea, eta bertan 1949an soldadu israeldarrek neska palestindar bat bortxatu eta hil zuteneko kontakizuna hunkigarria kontatzen du. Liburuak 2020an National Book Awarderako eta 2021an Booker nazioarteko sarirako izendapenak lortu zituen. Eta aste honetan Xiblik Liberatur 2023 saria jasotzekoa zen. Sari hau Frankfurteko liburu azokan banatu behartuten, mundu mailako literatura ekitaldi garrantzitsuenetako batean. Baina Gazan gertatzen ari denaren arira, bertan bera utzi dute sari banaketa. Israelen eta Palestinaren arteko gerrak areagotu egin ditu Alemaniako kultur erakundeetan lehendik zeuden banaketak, Israeli emandako laguntzari dagokionez. Bere aman besuetan indio juntako handiak iratatzen behio bilantzen bat arnasa dedetzege hela betia ondeskantitxo gizazti zurean aia doletan nula nahirik izatea horta bizia hastian ikioetik kontrentiko sekulan nula pito zumetrokatzen den kontzetea unian. Gerran indartsuek esklabo egiten dituzte aulak, eta bakean aberatsak esklabo egiten dituzte pobreak. Hauxe esan zuen Oscar Wilde idazleak, bakerik ez Gazan hamarkada guzti hauetan. Gaurko egunez jaio zen Oscar Wilde idazle irlandarra. Wilde erresuma batuko garai Viktoriar berantiarreko antzerkigile nabarmena da, eta zalantzari gabe historiako idazlerik ospetsuenetarikoa. Eleberri bakarra idatzi zuen Wildek Dorian Grayren erretratua, ingelesez The Picture of Dorian Gray. 1990 urtean Lipin Scott Monthly Magazine aldizkarian argitaratu zen lehen aldiz. Eta argitaletxeak obraren edukien beldur, argitaratu horretik 500 hitz ezabatu zituen Wildek ezer jakin gabe. Orduan Wildek bere lanaren errebisio bat egin zuen liburu gisa publikatzeko asmoz. Beraz, Oscar Wildek idatzetako novela bakarraren 2 bertsio daude. Bata, 13 ataletan banatuta dago, eta 1980 urtean aldizkarian argitaratu zen, eta bestea 1981 urtean 20 ataletan banatutako liburua. Like none before, like God the Creator, or even a bit more. His art was magic, it changed the life of the man. In a way only great artists can. The story of Dorian Gray. Oscar Wilden lan asko irakurri ditzakegu euskaraz, Aitor Aranak, Patxo Telleriak, Bingen Ametzagak edo Iñaki Mendiurenek egindako itzulpenei esker. Banik beste idazle euskaldun bat aipatu nahi dut. Jon Martin, gaur 42 urte egiten ditu idazle oihartzunarrak. The story of Dorian Gray. Dorian's beauty, spotless
Tira, idazlea eta bertsolaria, abeslaria, kazetari eta ikerlaria 2006an igartza beka irabazi zuen eta 2008an Ero izeneko ipuin bilduma plazaratu zuen. Garai hartan La Habana izeneko album ilustratua argitaratu zuen eta beste hainbat argitalpenerako kapitulo akademikoak ere idatzi ditu. Eta liburuak idazteaz gain, abestien letrak ere idazten ditu. Eta 3 disko egin ditu Beira musika taldearekin. Dena ez denean ezer, Margotu berria eta Brailean. Hemendik besarkada bat eta zorionak Jon Martini. Beste bat lertzen zen, baina tarteka lokatzartean arrosada eta gertzen zen. Pasaden urteko bertsolari txapelketa nagusian kazetari lanetan aritu zen Jon Martin. Eta beraz, bertsolaritza ere aipatu beharko dugu abiadura bizian doaz Bizkaiako bertsolari txapelketa eta Nafarroako bertsolari txapelketa. Euskal Herriko txoko guztiak bertsoz beteko dituzte. Nafarroako txapelketa lehen aldiz iritsi da Biana herrira. 160 entzule elkartu ziren larun batean Bianako kulturretxean. Julio Sotok irabazi zuen saioa eta finala aurrekoetara sailkatu da. Bizkaiako aldiz Iruri Altzerrekak irabazi zuen Arrigorriagan ospatu zen Lombo aretoan. Onaena izetortzen sarri egunero, gaur lehenengo aldiz eta hortan bego, zure azal beltzarana ikusi ezkero, barra erdi bat erderaz eskatu dut gero. Gaizki ez ulertu baina enuen espero. Gaizki ez ulertu baina enuen espero. Bai, badakigu bertxotan ari direnak ez direla ez Julio Soto ez da Iruri Altzerreka. Baina okindegi batean girotuta dago eta horregatik aukeratu dugu. Gaur, urriak 16, ogiaren mundu eguna baita. Eleberriaren astea ogiaren mundu eguna uste dut badakidalako Juri zergatik ez den etorri gaur. Bi efemeride hauek ospatzen ari da. Ba, gaurko gonbidatuak zein diren entzuten duenean ziztu batean agertuko da. Ikusiko duzu. Ogi barra bat besapean eta liburuak motxilan dituela. Ai, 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 ez daki behin ura egon zela bizi. Ai, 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 beste norbaiten lastanen eiztari ibili zelarek ez daki. Ez daki. Eiderrotxoarekin hariko gara erditzerakoan edota erditu ostean ematen diren eriotzez. Hitz egiten alda hemen eriotzaz. Nola jarraitu dezake familia batek aurrera familia egitura usterakoan? Eta Josune Belezen Mendizabalek bi galdera egin nahi dizkien zulei. Zein objektu duzu etxean, benetan tokiz kanpo dagoena? Eta altxor moduan eskutatzen duzun sekreturik duzu gordeta? Kontuz kontatzen duzuenarekin, badakizue Josune, erdisargina dela, eta agian zuen etxeetan agertuko da altxor horien bila. Akaitz Arrasolarekin naturaren munduan murgilduko gara gaur ere, lurra eta ura oso oinarrizko elementuta dozkagu, baina asko dago ezagutzeko zapaltzen dugun zoruaren azpian eta gainean. Eta Kendall Jenner supermodelo estatuatuarrarekin ere hitz egingo dugu. Nola? Bai, Kendall Jenner eta bigarren kafea. Ikusiko duzu ez kolabo bitxia. Aizue, ez da gizte gertatuko den gaur, baina urriak 16 ditu eta astelena da ongietorri bigarren kafera. Zuekin June Romatet Ibarguren eta bere astelena. Astelena asko daukazu, June? Ez, astelen polita daukazu. Astelen polita daukazu? Kroasanak eta guztik harri ditu Junek. Bai, pezpezik terrenik. Egunon! Egunon!
Ez dakit eleberrin mundu eguna edo ogiaren edo okinen mundu eguna ospatzen hariko den, baina hemen kruasanak daudela jakinda, segituan agertuko zaigu Goiuri Ezeiza Arandia. Korrik agertuko da mendik. Egunon, Goiuri, egunon! Eta izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 654 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, urriak 16, gubi, baina laister izango gara 3 eta laister 4 eta urrengo 2 orduetan zuekin hemen goxo egoteko planarekin etorri gara. Eta gorkak dio txatean, kurasana plantxan hobe, mermeladarekin, bueno, hori ja bizioa da gorka. Eta Goiurik idatzi digu kruasanak, bai Goiuri kruasanak zatoz. Eta Spidermanderrek egunon esan digu, apa esan digu, apa Spidermander egunon guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Txasiz ezkigu, maite dutak botatzen gure txatetik eta lehenengoa gorkak bota digu, nire maite dutat da, aste euritsua datorrela. Zinea juteko 2 estrenaldi, Bidasoa, Fermin Muguruzana, eta Iñugori asko gustatu zaion El Pianistare animaziozko pelikula. El Pianista da... Dispararon al pianista? Truebaren animazioa? Nola zan esaldia? Berez... No disparen al pianista esaldiaren gainetik uste dut eraiki dutela dispararon al pianista. Olago zerbait. Eta astelena goxo abiatzeko aukeratu dugun kanta hau, Dema, Bihar eta Jurgi Ekizaren arteko kolaborazioa. Ez dakit Bihar proiektu izkutuko honek, nortasun konkreturik gabeko proiektu honek, onartuko teluken gurean elkarrizketa akustiko bat egiteko gonbidapena, June? Bueno, botata dago gonbidapena. Botata dago. Ez? Botata dago. Horrentxo bertan bota dezu. Bai, gauza ederra litzateke egia esan. Demaren, Biharren Dema kantu honekin eta Jurgi Ekizare hor kantuan dagoela abiatuko dugu gaurko saioa, Goiuri Ezeiza Arandia gurera hurbiltzen den bitartean, eta June Romatet Ibarguren, zure maite duta kontatzen diguzun bitartean? Nire maite duta da gertukoek, dituzten oraindik ateragabeko proiektuak edo erakusten dizkizuten momentu hori. Aha. Ze badait lagun bat badabilena bestiren bat idazten edo bidean eta proiektua otsailerantz doa, otsailean edo argitaratzeko asmotan, baina audio txikiak entzuteko aukera izan dut eta plazerra da horrelako momentu utxoak partekatzea berekin eta eukitzea esklusiban horrelako gauzak. Ze ona. Goiuri Ezeiza Arandia, egunon! Egunon! Baina, bueno, eleberrien mundu eguna da. Ez que komunen egon, ez tia zuai join. Bai, zea, komunen, 8 minutu komunen. Ez gezurra da. Ondo dena? Bueno, erdizka. Erdizka? Bai. Maite duta badakartzu?
Guaindik zuek ez duzu, Junek bakarrik esan du berea, zuk ez Bai. duzu esan? Vale, bueno, baina Josune Beliz de Mendizabal, Fernandez de Garaialde ere, prest daukagu gurekin. Josune, egunon eta... Baina buelta duen Goiuri eta duet pasa eta nik ez dut esango, ez dela Josunek, zaila jarri diazue. Astelenetan maite minuta... Zer? Ez aldaukazu prest maite duta. Aritu naiz pentsatzen eta beitu bai badaukat, jazta. Esan izuen, asteburuan izango nintzela Nafarroan ipuin kontaketa batean, orgi basoan, ultzama bailaran, ederra, eta hor zegoen ere nolabait eguraldiaren aurre ikuspena euria egingo zuen edo ez, eta horren arabera, bertan bera geratuko zen ipuin kontaketa edo ez. Bueno, llegatu ginenan ara, Gasteiztik Nafarrora, Gasteizen gau horretan euririk ez zuen bota, baina han bai antza, eta zegoen kilikolo. Eta horri bili ginen, zerura begira, baina azkenean, orduak pasa, montaje egin genuen, eta izugarrezko eguzki atera zen, eta nire maite minduta, badakit orain ur beharra dugula, baina momentu horiek nun zauden ez dakizula ze energiarekin aritu, ze batzutan, klaro, joiak ere ematen dizu, ikusten duzu, eta esaten duzu, utzi behar badut bertan bera, ona etorri naiz, ordu terdiko bidaian, gogotsu, azkenean dana oso ondo atea zen, eta, nire maite minduta hori da nolabait. Momentu horiek, ezin egonean, edo zalantzan zauden momentu horietan, gero dana ondo ateratzen denean, hori da, subidoi itzela. Maite minduta dago Josune Belez de Mendizabal, ez dakit, norberarekin, bizitzarekin, bere proiektuekin, norbaitekin, ez dakit. Baina gure maite duten tartean maite minduta esan eta esan dabil, eta nik uste hor zerbait badagoela. Badagoela zerbait. Bizitzarekin maite minduta zaude, Josune? Bai, esango dut, baietz. A ber, daude momentuak, ni oso gora beratxua naiz, eta batzutan, pentsatzen dut esetz, baina keba, bai, atzo ere bermuta hartu nuen lagunekin, eta zoragarria. Dana da polita, bai, batzutan, baina zergatik ez, eta gainera, nire paper honetan autonomo egin nintzela ekainan, ez dakit kontatu nizuen, eta, sekulako bertigoarekin aritu nintzen, bai, ez, bai, eta azkenean, erabaki dut, hori, polita dela, egunero, astero, egitarau edo egutegi ezberdina daukat, horrek ere zinegon pixkat eta desoreka ere sortzen du, baina uste dut eta onartzen dut desorekan ibiltzea gustatzen zaidala. Desorekatuani, ez dakit, hori zuek esan, ez epaitu, Oroitzen dituzuak nere maite duta lapurtutako maite dut bada. Lapurtutakoa. Maite duten naiz lapurtzen ari. Baina bai, atzo gauean par zorua bota nuen Aitziber Garmendiak bere Instagramera igo zuen bideo batekin. Testu inguru emango dizuet. Taxista batekin dabil Sevillan, eta antxe, taxistarekin dagoela, zer askatu dio, faktura bat egiteko, tikita egiteko. Eta, maidazu zure izena bizena, eta hortxe dabiltza, biak, ezin arnaz. Zuzenketa egin marotesten Sevillan Huelvan izan zen hau, haze puto amo parea, bere eta asista hori guztien lan diran Francisco Javier, nola ari dan, Itziberri tiketa edo zea egiten, fakturatxo hori egiten, eta egia esan, gizton parrabotan itun atzo, eta gaur berriro ere ari naiz, guztore bilizen Aitziber, eta hori dan ere maite duta, hola, barre garak botan ituen, eta gaur ere bota ditut. Gauza hona dan barri egitea. Gauza edarra da.
Nik zer... Zure maiteuta faltakoa? Aizea hemen estiratu Oin eta estiratu. agresibo. Jarri da agresibo. Bai ez? No, lehen osea, pasatxan daiten ibili zaigu? Pasapalabra, aizi, be! Hortxe ibilizea. Zeina zure maiteuta? Maite dut eza da. Ara, Berriro. Egunero maite dut ezarekin ator. Baina gaurkoa, bueno, ez da intxarra, Ostiralean, saio honetan, bigarren kafean, Josu Iztueta, bidaiari, abentura zale, eta Maixu Gorenak. Maixu Gorena, hori da. Kontatu zigun, gizakiak egunean 6 gezur esaten dituela. Eta 6 gezur. Eta goizeko 10 eta 28 dira, eta nik lehenengoa esan dut, dagoeneko. Bai. Eta orduan, orain dago, agobiatuta, pentsatuz, 5 dauzkadala, eta eguna luzea dela, eta pentsatu behar dut nola banatu gezurroiek, hau da, nola razionatu gezurrak. Ez ditut kalkulak egin, zenbat orduro esan dezaket gezur bat, nahiago ditut orain goizean zehar bota gezur guztiak eta arratsaldean ja egiarekin egin aurrera, orain nola dagoeneko esan dudan gezur bat orain tokatzen zait, aurrengo 4-5 orduetan egia esatea eta gero berreskuratu dezaket gezurtiaren papera, agobiatu egin naiz. Nik enuen jakin nahi, gizakiak egunean 6 gezur esaten dituela. Eta dagoeneko bat esan dut, nahi baldin badezu, nik ez ditut esaten gaur nire 6ak eta horrela mabi dituzu. Ezin dira erosi. Nik oraindik ez dut bakarra esan, bakar bat bera esan. Uste dut. Dizu sinisten. Baina, bai, bat esan duzu, Inigo. Josune maitemenduta dagola. Buruan horri buruz. Baina berak dio, persona normal batek hiruzpalau esaten dituela. Bai, Josu Iztuetak 6 esan zigun. Josu Iztueta asko bidaiatutakoa da, eta ian... 1960 gezur inguru urtean esaten zuen ereak, baina, bueno, asko esaten omen. Bueno, nik 6 gustatzen zaitzen bakioi, eta 6ekin. Bat esan dut, bueno, orain bigarren kafean zehar, agian, gezurren bat esango dut, zuek jakin barko duzuen, noiz ari naizen gezurra esaten, eta noiz egia esaten. Eta badaukate maite dut bat, esateko, ondo? Esan dezu? Beste bat. Bai, maite dut, ironia nabari dadila, sortzaile batzuk fikziozko herri bat sortu eta 17 euskalki ezberdin dituen herri txiki bat sortzeko duten gaitasuna, edo utzikeria. Ez da bat oso garbi zer den, baina, zigengo dugu ni buruz itxaso telesaia ikusten duzuenean. Ados. Eta hau esan da, goizeko 10 erdiak dira, eta martxan jarri bar dugu. Nora eta Gasteiza joateko Josune Belez de Mendizabalekin jarraituko dugu. Keep calm and bigarren kafea. Josune Belez de Mendizabal, esan diguzu aurreratu dugu gaur galdera bat, edo pare bat egin behar dizkiguzula, eta hemen ere, uste dut, Goiuriren maite duta jokoan sartuko dela. Ze gezurra esateko tentazio izan dezakegu, baina nik behintzat egia esango dut, ez daukat arazo ondirik, galdera horrek. Eskertzen dizut Inigo, bai, galdera hori da, ez da, ze daukagun etxean, benetan tokizkanpo dagoena, altxor bat izan daitekena, edo auskalo, igual lapurtutako zerbait ere bada, baina objeturen bat izan daiteke, edo, bai, batez ere objektu batekin ari naiz ni pentsatzen, eta hori da, gaur egiten dugun galdera. Eta galdera honi lotuta gainera, lehen aipatu duzu ogiaren eguna dela. Bueno, txiribuelta hor, zer ikusirik dauka, nik etxean daukadan objektu berezi horrek ogiaren egunarekin. Hortxe. Eske, borobil utzi dazue, nekien nik ogiaren eguna zenik, baina baneukan zerbait ogiaren inguruan kontatzekoa. Eta, pixkat, jungo naiz esaten zer ez den etxean daukadana tokizkanpo. Ze izan ziteken adibidez, itxulapiko bat, ez? Itxulapiko bat lagunek oparitu ziatena, txiki xamarra, por cierto, autonomo egingo nintzela esan zutenean, behitu, ez zuten dia hor txampon batzuk. Badago, Bueno, badago. Bueno, hori oparitu ziaten, hau izan ziteken objektu arraro bat etxean daukadana, ez. A ber, izan ziteken ere bai, aspaldian lagun batek oparitu zidan Los Increíbles filmeko, ez dakit den alaba edo zein den, edo ama edo zer, eta esan zidan,
zu hori bezain elastikoa zara. Bueno, flipatu nuen, zelako poza, johu, ez nahi zain beste, baina bueno, ilusioa intzidan, super heroina batekin parekatzea. Hori izan ziteke, baina bueno, objektu txori ere, ez da. Aurrera jarraituko dut, zuek bota dezakezue zuena bai. Beitu nik daukat arditxo bat, Austriatik ekarritakoa, antxe ibili nintzen Erasmusean, eta, bueno, arditxo hau nahiko berezia da, bere egunean jarri nion olako adar bat, eta da nere super unikornio, super ardikornio. Ardikornioa da, baina ez, hau ere ez da. Ez da, hau baino gauza bereziagorik badaukat nik etxean. Zuenak ere jakin nahi ditut, edo, azken auzoko jaietan ibili ginen hor tirapitxoian, eta kirikino bat eskuratu nuen. Bueno, lagunek, esanik txotxarien nion eman, ez dakit. Ez dut trokatu azola. Baina, bueno, hauek izan daitezke gauzak, Bob Esponja bat ere badaukatea, handia hortikan, baina ez dira hauek. Eta zuek ze altxor dakazue etxian? Nik badaukat bat, hola burura oso azkar etorri zaidana, eta da, ez dakit honen nola izena duen, busto bat, joskuntzarako erabiltzen diren, besorik gabeko busto moduko bat da. Maniki bat. Bai, manikia ditzai horre? Bai, maniki bada. Bai. Baina, dendetan arropa jartzeko dagoen maniki horietako. Josteko. Bai, hori da. Oinarria negurrezko zutoin bada, eta gero gerritik sorbaldaraino beso eta bururik gabeko gorpu bat, ez? Eta, bai, maniki izena dorreko. Manikia da. Vale. Bueno, jendeak ulertzeko, ez daukadala dendetan ikusten dituzten maniki horietakoak. Ez da gauza bera, nahiz eta maniki izena auki, ez? Eta zertarako erabiltzen duzu, Inigo? Zuritarrez, arropa guztia horren gainean jartzeko. Baina, bai, lagun batek behin bializian argazki bat bere txondoko kontainerrean zegoela, eta esan nion, nik nahi dut. Da gordeko jaztu, eta bai, eta jetxi izan lagun hau, eta okizun papare batia bete hiru, ez dakit noiz topatu gainean Donostian bizi da, baina, bueno, badakizu, bizitzetan askotan itzorduak egitea zezaila dan, eta antxe ekarri zidan, eta etxean daukat, eta bai, elementu erraro xamarra da, batez ere oso gauza kuriosoa gertatzen, bigarren kafea hasi genuenean, 2008ko apirilaren 20an, konfinatuta egon den, eta konfinamendu girotik hasi genuen saioa. Bueno, zu oraintxe gurekin bideo diez ari zara, Josune, guk bideo diez abiatu genuen programa, etzegon besterik, dena bakoitza bere etxean, eta nire etxeko atzekaldean ikusten zen, kontrabajoa eta manikia. Eta pixkanaka, Inigo Etxarri orduan lankide, eta hasi ginen, haizu jarri jozu herri bufanda bat, eta gero txapela, eta, bueno, pixkat betaurrekoak, eta egunero pixkat diferente jazten nuen manikia, eta uste dut izena eta guzti jarri geniola, baina oraintxe ez dut gogoan zintzuen izen. Bueno, berdin dio, baina bai, hori da didez nire etxeko elementuola pixkat xelebre bat. Nik nire etxeko elementu xelebrean nahi esan behar nun. Zura naia. Baina, bueno, nire anaiaren katanak esango dut agian. Nire anaiak... Katanak dauzka? Bai, urte betetze batean nire esabatik pasazitzaion burutik oso idea hona zela 3 katana oparitzea, eskerrak ez dauden zorroztuta, baina zorroztu daitezke. Eta han daude bere gelan jarrita, jendeak ikusten dituenean bai geratzen dela, baina zeba daude hauek mai gainean. Bai, han daude 3 katana tamaina ezberdinetakoak, eta bestearen gainean jarrita, dekorazio moduan. Eta ala eta guzti zere, ausartzen zara esatera, zure anaia, etxeko elementurik arrarona dela. Lehenago erabiliko nituzkenik. Zuk katanak. Bueno, noiz beti ikusten badugu, June hemen golfean jolasteko edo gitarra baten fundarekin, horrelako zerbaitekin goiuri, korrikatera hor dugu. Beldurra daukat. Bakarrik eta libre gaztea. Eta zure etxeko elementurik gola xelebrena edo bereziena da, arraroena, goiuri zein da? Ez da xelebrea, ez da berezia, ez da arraroa, baina gogora ekarri didazue atzo gertatu zitzaidan zerbait. Ni ari nintzen atzo gauean oso igande giroko eguna izan zen, eta ni oso igandeen aldeko aldarrikatzailea naiz, baina atzokoa nahiko iskaixea izan zen. Eta bai, nik ikusi zintudan. Piskat Spider-Woman. Bai. Bai, dena kontatuko dugu. Catwoman. Ikusi ninduzun, antxietate atake baten ostean, paseatzen berriro lurrera itzultzeko. Ara, bueno, dena esan behar dugu, nik kotxez ninduan, eta hola askar batean agurtu ginen, berandu xamar ikusi genuen elkar, bestela kaso goiurik atzo hau kontatuko zidan, baina hola agur askar moduko bat izan zen, bai. Bai, ni oinez eta zu kotxean. Bai. Eta hasieran nintzen konturatu zu zinela.
Baina badazpada kaso egin nuen, oso jatorrani. Bueno, oso igande giroko, igandea zela, eta orden, bai iluntzean liburu bat hartu, eta hortxen egon etxean liburu irakurtzen, eta Walt Whitmanen poesia kaierak irakurtzen ari nintzen, euskarazko itzulpenak, eta gustatu zitzaidan, ikusi nuen olerkietako bat, eta horren argazkia atera nion, eta Instagramen jarri nuen, ez? Gustatzen zait jartza Instagramen, irakurtzen ditudan gustoko pasarteak edo. Eta argazkia zen honako hau. Jarri nuena, eta ez, hor liburuaren atala, eta ez dakizue zenbat pertsonek idatzi didaten, esateko, haze landare polita daukadan, eta ni argazki ateratzenakoan, nintzen konturatu, ez dakit, argazkiko protagonista ez da landarea, baina monstera badaukat, eta handia dago, eta superpozik bizida nere etxean, eta orduan, nola, atzo jende asko idatzi zidan, esateko, inork ez dit esan, ze interesgarria Walt Whitmanen liburu hau, edo niri ere pasarte hori asko gustatzen zait, ez, jendeak idatzi dit, esateko, ze ondo landarea. Ai, eske, hori gertatzen da Instagramen, ez? Bai. Pixkate, bueno, inora ofenditu gabe, baino jakintxoaren eta ilargiaren beste fabula bezala, jendea geratzen dela erreparatzen, bueno, begira, ez? Begiratu behar ez den tokira. Bueno, begiratu daiteke, bertara, baina garrantzia ez daukan horri. Atzo lagun batik igozuen argazki bat, ez du xetasunik emango, eta esan iontzen bat, jende galdetu dizu hau eta ja, kontua da hau eta beste. Bueno, zindut gehiago. Asko argitu duzu, Inigo, eskerrik asko. Nire lagunak igozuen argazki bat, furgoneta batean, ilunabar batean hortxe hoea jarri eta oso polita zen. Zenbat jende galdetu dizu, bakarrik zauden eta ez dakize lilililololo, eta orduan berak erantzun zidan, eta gauza gehiago ezin ditut kontatu. Eta jarri zuen home, eta ez dakiz zer, ez da? Morgan Home? Ez, idatzi zuen, frontaren arraziaren gainean, home, badaki gozein den orduan. Baina ez dugu xeitasun gehiago erik emango, Gauza korrela utziko ditu. Bai. Hori, pandemian, por cierto, itxialdian geundela etxean, hori ere niri gertatu zitzaidan, ez? Sortzaile moduan, karo, jende guztia hasi zen zerbait olan eskaintzen, sare sozialetatik, eta, bueno, nik ordura arte sare sozialik nuen, eta orduan erabaki nuen. Eta, bueno, bertan, igo nuen bideo bat, pixkat parodia bat egiten eta gauza bera, goiuri gertatutako antzeko zerbait, esan beharrean ze barregarri edo ze ez dakit, ze puntazoa hori edo, ez, denek esan ziaten, eta terraza daukazu. Terrazan egin nuen, eta jolin, gero esan nuen, ama, egia da, ez? Azkenean, erakusleioa bada, eta erakusten dituzu zure barruko, bueno, zure etxeko gauzak, eta bueno, hori izan zen, eta nik esan nuen, bueno, pues jazta, ogibidea utziko dut hau, orduan. Bai, alare, gure etxeak Instagrametik ezagutzen dituzte gure lagunek askotan gehiago, gure etxean egoteagatik baino. Ez dakit hori egia den. Bueno, justo nire lagunek ez dakate sarerik. Osa, hori ere arrarua da, hori bai da altxor bat, altxorra edo ez dakit zer den, edo desgrazia bat. Baina ez dakate eta horiek, gure etxera bai askotan datoz zorionez, nik hori eskertzen dut, aurrez aurre egotearena, bai. Akaso zuek salbuespen izan zaitezkete, nik egia esan ere etxeko ateak desente irikitzen ditut ere, baina orokorrean ez duzu uste euskaldunok badugula etxearekin olako pribatutasun afer bat koste egiten zaigula gehiago ate irikitzea? Bai, esango nukai, agian gertatzen da, ez dakit nola nere kasuan oso asko gustatzen zaidan jendea etortzean nere etxera. Baina galdera irauliko dut, zure lagunen etxeetara joan zara, aurak zure etxera joan diren adina? Ez. Egia. Ni ere ez, eta ez dakit. Ez ni. Bai, horregatik. Eta uste dut, akaso pixkate hemen elkartu gea, bigarren kafeko xelebrenak, eta ez daukagu ezkara adibide egi. Baina, lehengo batean etorri ziren nazioarteko turismo antolatzaile talde bat, lagun baten bitartez nahi zuten ezagutu elkarte gastronomiko bat, eta aritu nintzen pixka bat azaltzen, bazartzen elkarte gastronomiko bat, eta nola funtzionatzen zuen, eta tal. Eta
Eta galdetzen ziaten nondik, ez? Eta esaten, no, hemen arrazoi asko daude, ibili nintzan, eta honen batean zuen ontaz hitz egingo dugu, baina tiratezen, baina uste dut askotan ere badagoela zerbait gure etxearen pribatutasunarekin. Asko zerosogoa da, afari bat, bazkari bat, ospakizun bat, egingo dugu hemen sozidadean, askoz aseptikoagoa da, askoz, pribatutasun hori mantentzen albidetuko dit, eta gero aitzakia, hemen gainera ez da garbitu behar, zego pertsona batek garbitzen durrengo gurean, eta erosogoa da, eta baina eduguna, baina uste dut hor badagoela zerbait gure izakerekin eta gure etxeak sentitzeko moduarekin. Bai, eta ni pentsatzen jarri naiz orain, eta egia da, baditutela lagun askoren etxeak ez ditutenak ezagutzen oraindik, baina konturatu naiz, badaudela kuadriako bi pertsonen etxeetan egiten ditugula askotan bazkariak, badutelako barbakoa egiteko aukera edo, baina etxean sartu ez garela sartzen. Zuzenean terrazara joaten garela. Beste adibide bat. Nere etxean, bai, sartzen dira, ez dago besterik eta ez daukat arazorik etortzeko gurasoek uzten didaten bitartean, baina, bai, egia da, enitzela hortaraino iritsi horien arte. Bai, badio, ez da sakonegi aztertu dudan zerbait, sentsazio bada, eta zuekin elkar banatzen ari naiz, baina orokorrean, uste dut gertatzen dela, eta inor bizi izan bada atzerriko hiri batean, izan lanean, izan ikasten, eta han, naiz eta, ikasle edo bisitari giroan sentitu zuen atzerriko lagun hoien etxeetan ere gauza asko egiten dira. Gaur egun Madrilen bertan edo hiria handiagotan gertatzen da, ez? Planak, igande arratsaldeko planak etxean egin daitezkela, batez ere negua iristen denean, eta, Kopenhagen edo Mexiko hirian, edo, ez dakit, Londresen, Parisen, hiria handi askotan, horretarako joera badago, eta guk berriz, uste dut, etxea. Ni ados, erabate, inigo, eta horren kontura, astebete pasada lagun bat gonbidatu nuela, eta, enuen, laguna ditzen diot, baina, kointziditu genuen ikastaro batean, eta gero bera Zaragoza aldekoa da, eta esan zian Gasteiz etorri behartzuela beste formakuntza bat egitera, eta esan nion, etorri etxera. Nahi nuen pixkat ere, nire muga hoiek edo, nire ateak ere zabaldu, ez? Eta etxera etorri zen bai, eta honi emango dio txiri buelta, gaur lotzen ari gara, perfecto, aipatu dugu ogiaren eguna dela, aipatu dugu altxor berezi bat daukadala etxian, eta orain, aipatzen ari gara, ateak irekitzearen edo ez, gure etxea Euskaldunak nolakoa garen, nik nahi nuen pixkat, hipiago edo ez dakit. Ze bai gustatu izan zait, kanpora joan naizenan nola eskaintzen dizkiaten besteen etxeak, eta nik ere abegikorra izan nahi nuen, eta sanion neska honi etorri. Gero konturatu nintzen, enuela inbeste ezagutzen, baina tira. Eta ondo ere bai, ez? Oso gustora. Eta nago pixkat harrituta, ze etxean daukadan altxor edo gauza berezi hori, objektu berezi hori, berak ikusi zuen, eta ez zidan ezer galdetu. Momentuz, ez dizuet esan zer den, baina, karo, gero esan nuen, eta honek ze impresio hartu du banitaz, ze zeinek daukan, nik daukadan etxean, esango izut ez daukala inork. Ke flipada, ez? Ez, baina egia da. Egia da, ze ogiarekin zerikusia dauka, eta kontatuko dizuet. Ematen du autobombo, baina, pixkat bada, baina da. Txiribueltilla, txiribueltilla ingo dugu, eta begira, ja badira 2 urte, nik ikasi nuen kazetaritza, ez dakit esan izuan, eta, Txema Ramírez de la Piztina, nire irakasleak proposatu zidan, Gasteizen, gertaera bat zegoela, eta jende gutxik ezagutzen zuela. Hau da, 1826an, Gasteizen zerbait gertatu zen, lehen karlistadan ari ginen, eta hortxe zegoen okin bat, Jose de Losegi, eta esekutatu zuten Gasteizen. Zergatik, leporatu zioten, Gasteizen garai horretan ari ziren karlistada gudu hoietan, 1500 soldadu ingelesen eriotza provokatu zuela. Nola eta ogia pozoinduz. Hori leporatu zioten, honi 1826an. Kontua da, albiste hori, el Correok atera zuela bere egunean, esanez, el mayor asesino de la historia. Horrela esan, el mayor asesino en serie de la historia zela gizon hau. Nere irakasle hau kazetaria den kazetaritza egiten zuen enean eta kazetaria zen enean, esan zuen hori fake news inguruan zegoela, hori azken finean ezin zelako frogatu. Ezin zen frogatu bera zenik hiltzaile bat,
naiz eta bera akatu zuten eta exekutatu zuten gizon hori pozointzeagatik, baina frogarik ez zegoen. Orduan, honek Txema Ramírez de la Piztinak proposatu zidan honen inguruko obra bat egitea, ikuskizun bat egitea. Eta oinarritu zen Amfibia izeneko aldizkari batean, Argentinan kaleratzen dena, hoiek egiten dutena da kazetari. Ogiak hizketan baleki. Hori da, entzuten ari garen hori, kazetaritza performatikoa, hau da, gertaera bat izan dena, pasarte bat gertatu dena, eta nola eraman ikuskizun batera, modu performatiko batean, kontzeptualago batean. Eta horregatik, talde polit bat osatu genuen, Mamiak izenekoa, eta horri bilizen Edu Zelaieta, idazle eta irakaslea bebai, pixkat ikertzen, Ander Gondra historialariarekin batera. Eta aurkitu zuten, gizon honen, Jose de Losegiren testamentua. Aurkitu zuten testamentua. Eta 7 orrialdeko testamentua zen, eta goikaldean, Josefa de Mújica, vecina de Vitoria, esaten zuen hitza edo esaldi aurkitu zuten. Josefa de Mújica bere emaztea zen, Jose de Losegiren emaztea. Beraz, kazetaritza performatiko etiketarekin ikuskizun bat sortu genuen, Josefa de Mújicaren inguruan, klaro, ezer gutxi genekien emakume honi buruz, eta ezer gutxi ere bai gertaera honi buruz, jakin genuena, zen Jose de Losegi oinatiarra zen, Gasteizen bizi zen garai horretan, eta exekutatu zutela. Eta nola exekutatu zuten? Hortxe dago pixkat gaurko txiribuelta. Bai? Ez zaituztet ikusten orain, hor zaudet, ez da? Hemen gaude. Ez dakiz zer egin dudan, eta ja zaituztet ikusten. Baina entzun bai. Eta zure historia nola maituko den, zure txiribuelta nola gertatuko den itxoiten, ze flipatuta gaude hemen. Bai, ez da? Ez bada flipatzekoa. Ezagutzen genuen historia hau, noskiz, elkarrizketa bat egin genuen zurekin duela denbora asko, eta hortik ezagutzen dugu elkar, baina wow, historia berriro gurera ekartze honetan, bai, hor txonditutan egoen entzuten. Bai, historio potentea da, eta komizidade pixkat ere badauka, momentu baten, Josefa de Mújica gorpuzten dut nik neu, baina Josune Belez de Mendizabal ere hor agertzen da kazetari bezala, eta aurrez aurre jartzen ditugu 2 mende ezberdineko emakume hauek, eta garaiak ere bai, ezta, zer den gezurra, zerrez, nola zabaldu albiste bat, eta kontrastatu gabe, edo iturritara jo gabe, sinesten dugun edo ez. Total, ze erabiltzen dugu? Gauza ezberdinak erabiltzen ditugu obra honetan atretzoa, hornitzeko edo, eta ja desbelatu egingo dut, ezta? Ogiaren eguna dela eta, behitxu zelako txiribuelta, ogiaren eguna eta altxorra, eta gainera hori lagun bat etxera etorri eta hau ikusi eta zerrez esan, ikuskizun honetan, puntu gorena da, garrotea agertzen den momentua. Garrote bil, garrotearekin exekutatu zuten gizon hau. Gasteizko plaza zaharra zen, garai horretan gaur egun Andra Mari Zuriaren plaza dena. Eta garrotez akatu zuten. Garrote hau gainera, Bartzelonatik dator, Mediapro produktorak utzi zigun duela 2 urte, eta beraiek erabili zuten garrote hau da benetazko garrotearen erreplika bat, eta ikusi dezakegu Salvador Putxantik filmean. Salvador Putxantik izan zen, ikusi duzue, 1974an, garrote bilarekin hil zuten azkenengo pertsona estatu espainolean. Osea, eren egun iaia, 1974an. Eta garrote hori agertzen da, erreplika hori agertzen da filmean, eta nire irakaslea den Txema Ramírez de la Piztinak eskatu zien, Mediaproko ekoizlei, eta utzi ziguten. Eta garrote hori gaur da eguna, bueltatu behar dudana, eta etxean dudan garrotea da. Eta neska honek etzian ezer esan, eta garrote bat etxean egotea ez da batera arrunta. Eta ikusiko duzue, pisatzen du, ikaragarri. Igual, imaginatzen duzue oso handia dela, baina ez... Sinisten, da. Pisatzen du garrote bat daukuna etxean, ez dut sinisten. Horrela jartu zen, eta, lepoa hor zijoan. Bai? Eta orduan honekin, estutu itzen zuen borreruak,
uste dut dela, ez dakit zerra, kideo, bulborra, kideo, bueno, ya está, ez? Vale, pues, a ber, zeinek menderatzen nauen, hau etxean edukita eta bueno, norbait etorri eta ez galdetu zer den hau. Garrote bil bat. Eta, bueno, orain bueltatu behar dugu. Hori da pena. Zer bat izan da zu ezagutzea, baina... Ez duzu etxera torri nahi jolastera? Bueno, niri gaizki da torkit, orain txe irratxaio batekin jarraitu behar dugu. Entzule, zuek ez duzu irudian ikusi guk ikusi duguna, baina noiz beti akaso ikusi duzue, Salvador Puig Antiki buruzko pelikula hori, ikusi duzue Garrote bil, edo bai, Ariot Zigorra gozatzen zuen tresna hori nolakoa den, Josunek etxean dauka eta ze gorputz arraroa. Bueno, ogiaren eguna, guazen jatea ogia edo, bai, bueno, ez dakit, pozoin dutua eta croissana edo, bai, holaxe, eta hoxe orain bueltatu behar dugu, eta, bueno, pena pixkat ere ematen dit, ez dakit guk ere replika bat egingo dugun, ze egia da, bueno, entzulek ez baute hemendikan ikusteko aukera izan, Facebooken badago, berria telebistak ere egin zigun olako trailer rantzekoa, eta bertan ikusten da, Garrotea, eta egia esan, bai, sortzen duolako zirrara, ez? Arraroa. Zirrara mota asko daude, eta hau mota konkretu bateko. Bai. Olaxe, hori kontatzen dizuet, nahi baduzue pixkat giro aldatu, jungo gara asteburuarekin pentsatzen, eta ehundu Gasteiz hemen daukagu sarau itzela. Bueno, mani nazionala eta dana egongo da, osake, nahi baduzu etorri, herri mugimenduak Gasteizen bete dituen 100 urte horiek ospatzera, aukera daukazuen. Egongo da errekalarun jaia, urriaren 21, eta asteburu hontan kaleratu dute kanta hau, entzun? Gogorrata, beste askotan leuna, albezain erastikota, behar bezain zurruna, asambleada bakotzean, harikatzen duguna. Iri aske baten indarra okupatu zelkarlana herriak sortutakoa herriari emana iri aske baten indarra. Bueno, hemen artista festa elkartu dira, Miserekin batera, Benize, Anekdotas eta Aizeatxo, eta ehundu Gasteiz kantua sortu dute, asteburuan ezagutu duguna, eta datorren asteburuan izango den festa horri nolabait, beroketa prozesuari abia puntu emango diona, ez da Josune? Bai, holaxe da, gogoa genuen ezagutzeko kanta hau, eta bueno, kanta entzuteko aukera izango da. Egingo dute Gaztetxetik abiatuko den manifestazioa Errekale Horreraino, eta Errekale Horren, hortxe ibiliko dira besteak beste, Belen Nebado, Edurne Azkarate, Misebera, eta Herri Bazkaria egongo da, eta gero ostean Willis Drummonden kontzertua ere bai, beraz, danok gonbidatuta zaudete, eta hor bestelako aldartean ibiliko gara, ez? Garrotea ja aztu dugu? Ez duzu, aztu. Nik berriro aipatzen ez baduzu. Asko zobeto. Bueno, pues horixe gure txiribuelta gaur ogiaren eguna, altxor berezia, eta lagun bat etxean, nala, dan alkarrekin, pum, jatu berean. Josune Belez de Mendizabal, mila esker besarka dondi bat Gasteiza, eta laizzer arte. Zuei, venga, agur! Plaza Nueva, tú dices Plaza España, zazpin pollo completo, dolomit y lasaña. Gureak ziren guneak, lapurtu zizkitutenak, irudunik zakarrenak, egin dezaten gurean. Naiz da haiek arrakalak lapuratu, badakiku, nunta zeko elpatu, okupatuko dugu seku, klasen egoitzak, korrea Julianea, eta katedraleko toitza, bakoitzak berea, eukidezan, norbere guneak, eukiditzan. Bakarrik ezin delako, bakarrik ezin delako. Ehundu batera, bakarrik ezin delako. Beno bukatzen hasita, bize jarraitu beharko. Ehundu batera, no estamos pasando el rato. Txapa auzo urinetxe, gureak ditugulako. Batera, baditugu
aquí, pero no funciona. Keep calm and bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Hementxe gara zuzenean Naiz Irratian, bigarren kafean, eta oraintxe goizeko 11:00 izateko, 10 segundu falta diren honetan, abiatu behar dugu gure bidea Naiz Irratiaren estudio zentraletara antxe daukaguta. Egoi Belategi lankidea, Egoi, egunon? Egunen kipo, zer modu zaudete, goizeko 11:00 puntu-puntuan bai, guazen azken ordukoarekin politikatik egingo dugu Iker Casanova EH Bilduko batzarkideak Bizkaiko juntetxetan Nafarroan ez bezala, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan aberastasun handien zerga indarrean jartzeko eta ondare zergarekin osagarrituz, diru gehiago biltzeko borondate falta egon dela nabarmendu baitu gurean gaur. Prozesu horretan, esaten genuenez, aukera zegoen, ondare zergaren bidez ordaintzen dena, haunditzeko, tipo berriak ezartzeko, tipo altuagoak ezartzeko, eta beraz, ondarearen ehuneko handiagoa jasotzeko. Eta horri, uko egin dio EAJak eta PSek. Horregatik hain kritikoa gara, zerga berri honen moldaketa, ez da guztiz berria da gutxi gora bera, dagoena eta berriaren arteko uztarketa bat, uztarketa horretan zeuden aukerak galdu egin dira. Gainerakoan, postasuna eta alde berean tristura eragin dio lehen erreskateak Kristina Campos Aitamari ontziko sorosleari. Pasaden astelenetik Mediterranean da berriz ere Euskal Erreskateontzia eta berriki porturatu dituzten Napolin itsasoan erreskatatutako 69 lagun. Batira, gurean gaur azalpenak eman dizkigula, egoeraren berri eman digula Kristina Camposek. Bueno, nekatuta, azkenean ez da erraza, jende pertsona guztia hauek ikustea, hainekatuta ikustea, baina azkenean portu ziur hurbilago bat lortu genuen, eta hori 14an lehorreratzea izan zen, eta posik alde horretatik. Eta informazio nahasia gaur goizean Gazako hegoaldean astelen goizonetan nazioarteko hedabide askok jakinarazi baitute Gaza eta Egipto lotzen dituen pasabide bakarra Rafakoa irekiko zutela laguntza humanitarioa sartu eta Gazan dauden atzerritarrak ateratzeko. Baina ordu gutxira pasabide hori zabaltzeko akordiorik ez dutela lortu, ziurtatu du Israelgo gobernuak eta ondorioz operazio militarrek aurrera jarraitzen dutela pasabidearen inguruan. Gogora ekarri behar armada sionistak palestinar zibilei eskatu diela Gaza ibaiaren hegoaldera joateko eta zehatzago Rafako pasabidera, baina ingur hori bera bombardatzen diardu astelen goizonetan Israelgo armadak. Egiptok beraldetik pasabidea astelen honetan zabalduko dela berretsi du, baina ordu zehatzik aipatu gabe. Tira ba, goizeko 11:02 ditugula, informazio praktikoa aipatzea falta zaigu besterik ez, bypass bat topatuko duzue Nazional 240 errepidean 11 eta 14 kilometron artean, beraz tarte horretan herri bakarra egongo da norantza bakoitzean arretaz gidatu mesedez, 11:02 oraindik ere eguerdiko 12etan berrituko dugu informazioa, ordura bitarte gozatu bigarren kafeaz. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz esan da bezala, eta, erditziosteko doluaren inguruan hitz egin behar dugu hurrengo minutuetan. Maitatua sobera nintzelarik aurra, ez nekienik zertzen amaren beharra,
Bortu batean orain naiz bakarra, ama zoroit orduko heldu zaunigarra. Haurdunaldien edertasuna hitz egitea helburu duten sare sozialetako kontu asko zabaldu dira azken urteetan. Pixkanaka erakusten dute haien barnean hazten doan aurra nolakoa izango den, horrek gorputzari ekartzen dizkion aldaketak, eta baita nola prestatzen duten etxea eta haien bizitzak gizaki berri bati etorrera emateko. Horietatik gutxi batzuk ere erakusten dute nola prestatzen duten haien burua erditzeko garaia iristen denerako. Maitatua zobera nintzelarik aurra, ez nekienik zertzen amaren beharra. Hori dena alaitasunetik izan ohi da, alde ederra erakutsiz eta gauza batzuk ezkutuan utziz. Haurdunaldien inguruan gizartean badira hainbat gai lantzen ez direnak, gehiengoan beldurragatik eta sareetan interesa ez dagoela edo uste delako. Horiek izan daitezke violentzia obstetikoa, haurraren heriotza edota amarena. Orduko heldu zaunigarra. Gai zailak dira lantzeko, zailak familiarentzat, medikuentzat eta baita gizartearentzat orokorrean ere. Gutxitan izaten da hori ez hitz egiteko txoko eroso bat, baina toki horietako bat sortu nahi izan zuen esku gutxik elkarteak. Haurdunaldiko jaiotza inguruko eta jaio berrien dolua lantzen duen elkartea da. Haurren zein amen edo erditu duen pertsonaren heriotza eta horren dolua lantzen dute. Bertako kide den Eider Otsoa terapeuta eta dolu perinatalean espezializatua dugu gaurkoan gurekin, eta harekin ariko gara erditzerakoan edo erditu ondoren gertatzen diren heriotzen inguruan. Egun hon eta ongi etorri bigarren kafera, Eider. Kaixo, gunainonean, eskerrik asko gonbidapenagatik. Asteko Eider, bai, aipatu bezala gaia ez da erreza izatean lantzeko, eta bai galdetu nahi nizula nola iritsi zinen zu gai hauetan espezializatzera, ze hori ez da normalean jendeak hitz egiten duen gai bat, ez da? Bari heldu nintzen nire bizipen batetik. Ze gure lehenengo semea hartuan hiltzen, ez dut oso ondo deskribatu duzun bezala joan, guk enikan dana prestatuta, gure semeantzako, eta etxia prestatuta zeon, gu ere prestatu da ginen, bere torrerako, eta, hospitalera joan ginen berari bizitza ematea. Eta, zoritxarrez, bizitzak erabakizun kanal de partoko azkenengo momentuan, bere eriotza bere, eriotza matea, inengo arrazoirik gabe. Eta, momentu batetik bestera gelditu ginen, ekaitz gabe, eta bere eriotza bizitzenan ospitalean. Eta etxera bueltatu ginen, lehen oso ondo esan duzun prestaketa eta goxotasun guzti hori, goitu bere gero izan. Eta gero oso zaila izan duztan, ekin batera urduntze duen beste amatxoekin, hitz egitea, zebereiek bildurra handia sentitzen zuten, egoerarekin, eta nik min handia sentitzen nuen, gure gorputza gelditzen da, umia prestatzeko, umiari eskaintzeko, ez da? Eta hor badago fisiologikoki ere garai bat oso gogorra dena, gure gorputzak ezin dulako ezina eman gure umei, ezin ditugulako goxatu, ze hor hormonalki emakumeak prestatzen gara hortarako. Eta orduan ezintasun hori ere bizitzen deu. Eta gero bikotzeko harremana ere asko zailtzen da, gizonezkoak edo bestaldien beste emakume bat ere baldin badago, bikotea dena beste modu baten bizitzen du, guk umia eukidegun emakumeok modu baten bizitzen du, baina gure onduan dagonek beste modu baten bizitzen du, eta doluak oso desberdina dira. Eta hor ere, lanazko indiarra dago, harmonia bat lortzeko, ez da, bikotian ere, eta nola esan, familian, ez? Hor, familiko dolu bada, ze azkenean denok gaude doluan gurasook, beste anai arrebatxoren bat baldin badago baita, ze bere anaia edo
arrebaren aizparen itxoiten egondu da, eta ez da etorri. Osaba izebak nigoratu nahiz nire nahiak bizitu zuela bere seme bat hilko balitz bezala, ez? Eta nik uste nuen bizitzen duen hori esaten nuen, baina nola da posible, bai. Eta gero Aitona Monak bizitzen nahi dira hilobaren eriotza, eta beraien semea alaben dolua, eta beraien dolua. Hau da, hirukoitza den min bat nola izan, ez? Orduan dimentsioa, bai, oso dimentsioa da, perinatala. Eta gero da, gizarteratzeko oso zaila den dolu bat, gukalera teatzen garenean, askotan entzun izan den saldia, eta badaude saldi batzuk ez lirakenak errepikatu beharko, baina, hor gaudegu kontzientzia lan hauetan, entzuten dugu askotan, umeak ere hiltzen dira, eta bai, baina nire semea hilda orain, eta ointxe bertan nire semearen eriotza bizitzen nahi naiz, edo, gaztea zea tertiko dezu beste ume bat, hori ere ez da, segun momentu horretan gure kasuan ekaitzen eriotza bizitzen nahi ginean. Orduan, dimentsio handiko dolu bada, eta, gero ikasi nun, horren inguruan, baina ikastai handina ekaitzen hori. Bakarrik sentitu zinean, Eider? Bizipen horretan? Bai, garaiaretan bai. Garaiaretan ez zegoen elkarterik, ospitalean ere ez ginen ondo atendituak izan, atendituzten pertsonak ez delako prestatuta gaur egun dauden bezala, familian ere, binatazitzu egiteko zailtasunak genituen garaiaretan, eta oso zaila izan duzen, bikotean, bikoteterapia egin genuen, eta zorionez, aurrera zera ginen, batzuk ere eukin genituen gero. Eta bai, bakarrik, eta batez ere, herrian ateatzen nintzanean, ni herritxik batekoa nahi, Aretxabaletakoa, eta sentitzen nuen, izango baniz bezala, hola, nik izaten nuen garaietan, un ángel negro, bezala, ateatzen nintzala, eta inoketzula nahi direkiregon ez tekilako zer ezan, Eta sozializatze zailtasun horretan, gu oso, minduta gelditzen da, Eta maika, amabi urte ditu, aurten, eta, amabi urte hauetan lan asko egin deu, guk eukien bizipen hori, beste pertsona batzuk ez desaten eukin. Orduan, orain kontsultan ikusten dute familiak, eta ikusten dut, osasizun gintzan, oso asko emon ditugula, eta jasotzen duten tratua familiek goxotasuna dela. Edo sozializatzen zenean, familia ere ez da lan arrotza, familia bera ere, ez da, azkenengo kafe doluan adibidez, inditerapeuta naiz baita eskuntziken, eta azkenengo kafe doluan amonia sartu zen, alaba sartu beharrian. Umearen izan du zen, wow, polita, ni hemen hago amona desela, eta karo, hangian beste amatxo guztiak, hau zabali, amoinari behira, polita, nola, sanatzeko amoinak, gero alaba sanatzeko, eta, mina etxian da min guzti hori sanatzea, Eta oso polita izaten bai. Eta esku gutxik elkartean babes hori eskaintzen duzu, baina bai aipatu izan didatere zurekideek ere, noizbait pasa izan dela amaren bat hiltzea aurra beharrean. Nolakoa da hori ze horrek familia egitura guztia hautsi dezake? Claro, hori da gertatzen dena. Amaren eriotza da, hitzak esaten duen bezala, amaren eriotza. Erditu duen pertsonaren eriotza da, jaiotzen gehan oinarriaren galera. Eta gara, oinarria galtzen den momentuan, handik zintzilikatzen dian egitura guztiak, erortzen dira gaita. Lehenengo bikotia, behar du txeleko lan batin bikotia. Azkenean hor, foko guztia bikotian jarri behar da. Bikotea sostengatu behar da. Zertarako, bikoteak behar dulako sostengatu beste umerik baldin badago, baita beste umea sostengatu behar delako. Nidakaten kasu batean, aitatxoa largon gelditu da, eta bi ume txikutxaten gelditu da. Orduan, sostengu guztia behar du aitatxoak
eta aitatxoan inguruan dagoen familiaren importantzia jarri nahiko nuke hemen, ezta. Hau ere, dolu perinatala bezala beste familian bizitzeko dolu bada, eta familiaren egitura da indartu behar dena, ezta. Nolabait, sostengo handia behar duen, aitatxo edo amatxo da baldin bada, bi amatxo baldin badira, beste kide hori sostengatzeko. Eta, karo, hor badaude gero doluak, bikotearen dolua, berdina da, azkenean aitatxo hori gelditu da alargun, non eta nia erditzean, bera gelditu da ume jaio berri batekin. Lehen deskribatu deun erditu duen pertsona prest dago umetxo hori hartatzeko, gorputza prest daukagulako emakumeok. Baina gizonezkoaren gorputza ez dago hartatzeko prest, fisiologikoki egiten nahi nizeti, edo emakumea badan beste bikotearen gorpua ere ez dago hortarako prest. Orduan, hori dana sortu behar da, egitura berri guzti hori sortu behar da, dolua sostengatu behar da, bikotearen eriotza badago, amatxoren eriotza badago, beste umetxoak baldin badaude. Anai arreba, zurasoa, oso komplikatua den dolua da. Behinura egon zela bizirik, ez daki. Behinura egon zela bizirik, beste norbaiten lastanen eiztari, ibili zelarek ez daki. Ez daki. Azken urteetan, geroz eta beti esaten da ez, medikuntzak aurrera egiten duela eta horrelakoak gutxiago gertatzen direla, baina gertatzen dira eta gizartean oso isilduta dagoen zerbait da ez? Zenbaki altu eta zitzeiten nahi gara. Hau da, oraindik ere gizartenatzen ari dean dolua da, baina badaude egoera batzuk ez direnak zailak ikusteko eta begiratzeko zugazioan esan desun bezala ez da jone. Azkenean, badira errealidade oso zailak direnak eta gainetik pasaien nahi ditugunak, baina ez da. Eta, medikuntzan bertan ere gaur egon ja, formazioan ere sartuta gaude, eta bai medikuen formazioetan sartzen gara, baita erizainen formakuntzetan, oso importantia da bertan egongo den profesionalak oso prestatuta egotea, eta ez hau deitia. Azkenean, bizkarra eman nahi diogun gai bada, ezin dugulako sostengatu minari. Azkenean, abestiak esaten nahi dian bezala, baitasunaren eiztari, klaro, baitasun galera hundi bada, umia galtzen ditugun gurasoak, ezin deu maitasun hori eman, eta utxune hori beharra daukeu. Eta alderantziz, amatxo gabe gelditu dan umea, maitasun gabe gelditu da baita, laboak esaten zuen bezala, tamina hundi batian sartzen da, eta hori errealidade bada. Eta ume horien errealidadea, oso importantia da, sostengazioa. Zerbizitza guztirako utxunea geldituko da, eta hori asko landu behar den utxunea da. Edukiko ditugu entzuleak, osasun langileak direnak, baina ziurrenik gehiegi izango dira, gu bezalaxe ez garenak, eta gu bezalaxe ama, oraindik ez direnak. Zer egin dezakegu guk topatuko bagenu gertu horrelako kasu bat. Gertatzen balin bazaio gure ahizpari, gure lagun bati, gure inguruko norbaiti, ze behar du familia batek momentu horretan, hori ez, osasun langile ez garenon aldetik, eta agian laguntza profesional hori guk ezin dugu eskaini, baino egon gaitezke hor, eta egon behar dugu hor, zer nola egon behar dugu hor laguntzeko eta babesa emateko? Hor importantena da lehenengo laguntza profesionala eskatzen animatzea. Azken finean, laguntza profesionala ez baldin badakagu egoera hauek, bestaldera joan daitezke. Hau da, ez badakagu zuzenbide argi bat, nola landu dolu hau,
pues gaitezke ezten leku batera eta inkistatu daiteke eta, bueno, pues hor sortu daiteke bikotearen apurketa, familiaren apurketa, ondorioak izan daitezkenak. Orduan, lagun bezala, izpa bezala, importantea da doluan espezializituko dauden pertsonen gana, zuzentzia batez be dolu perinatalean. Bizipen hau, bueno, bizitu izan dugulako, eta, bueno, pues minutu guztia dakizkigulako, bizitu nahi dian minutu guztia dakizkigulako zeintzi diren. Gero zer gehiago egin genezake, bueno, pues jarraipena, egon duzeate gaur terapeutan, bai, eta zer landu dezute, zabalik egon jasotzera, nahi da dezute, konpartitu ni ezta batekin, imaginatzen nahi, pues zuen ezta batekin, eta pues onduan egon, eta entzun, eta pues gaur landu dena oso gorra izan du da, eta, bueno, basuek ere, claro, onduan dagoenari ere mugitzen zaio, barnia mugitzen zaio, orduan, laguntzen dagona, ere prest egon behar da bere barnia moituko delako. Orduan, importantena da zabalik egokia, zela baita, bueno, nire izpa entzun, eta berak jarri bide profesional batean, bide on batean, eta, bueno, pues, handikateatzen denean, beharko du hitz egin hortaz. Bueno, pues, gu ondonean, entzun, zerbait egin banezake eskaini, baina, eta nuzak azurrengo terapia, kale egonean. Bueno, horrengo naiz. Kale egonean ditu, zenbozkunda gaurko terapia, ondoan egon, laguntasun hori. Lehenengo bidean jarri, eta gero laguntasun hori. Hold you tightly and tell you nothing but truth. If you're not inside me, I'll put my future in you. You are my one and only. Nik uste hemen jarraitu genezakela Goiuri biok zurekin berriketan gaia oso zabala eta potoloa baita, eta ikusgarritasuna eman behar zaio, baina, bueno, tarte batzuk ditugu, eta ezin jarraitu, ala ere bigarren kafe bat hartuko dugu noiz baita Eider. Ari nintzen pentsatzen, ederra izango zela, hemen guk laborategi deitzen diogu gure estudio honi, oraintxe, ez duzu ikusten, baina nahiko leku goxoa da, eta gustora egoten da jendea hemen, eta ari nintzen pentsatzen, egin behar dugula, bigarren kafe hartu aurrez aurre, agian jende gehiagorekin, eta mai ingurutxo moduko batekin giro goxoan, argi goxoarekin, eta luze eta zabal hitz egin horrelako gaitaz, benetan plazer hutsa delako zu bezalako pertsona esku zabalekin topo egitea eta historia hauek entzun alizatea. Wow, zaite, oiei purdia jartzen noa ineri. Zuen eskaintzakin, eroskariakin. Bai, gustora jongo naiz, zuen platora, gustora jongo naiz. Bueno, zuen beharren kafe hartzera beste pertsona batzukin baita, baketzak ere esperientzia kontatzia, eta, bueno, sentitzen nahi naiz egin genezakela talde terapia bat, baina irratia naura mundu guztiantzako, ez da? Eta hau, bueno, oso politi izan daiteke, gure kontzientziazio hau lantzeko, eta, bueno, irratian dauden, estaldian dauden guztiak, sentitzia, ez da? Gu sentitzen deuna, pues, bizitena daukaguria, eskerrik asko, bai, guztoz jongo naiz, Eskerrik asko zuri Eider, eta noski egingo dugu, hitz ematen dizugu, prestatuko dugu zerbait politia. Guretzako ere batzutan horrelako gaietan izaten da ez, ze hitz erabili zeinez, azken finean dena kate bat da, ez da, ez balin bada gaiaren inguruan hitz egiten, ez dakigu zein den terminologia egokiena, eta orduan sartzen gara, bagian ez dugu honetaz hitz egingo, ze ez dakigu nola hitz egin, baina hitz egin behar da, beraz hitza ematen dizugu, eta hartzen dizugu zuri bueltan, egingo dugula zerbait polita. Eta hurrengo minutuak, hau irratia da, eta horrela ibiltzen gara denborarekin, emango ditugu Beyoncéren Heaven abestiarekin, berak aur bat galdu zuen, aurdunaldian, eta abesti hau eskaini zion, beraz, honekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Eskerrik asko Eider. Zuei, noskak, plazer handia dut. Eskerrik asko.
darkness, so scared that we lost it. We stood on the ceilings. You showed me love was all you needed. Heaven couldn't wait for you. Heaven couldn't wait for you. Oh, heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. Atzo bertan ospatu zuten edo ospatu zen izan zen hobesan da ordunaldiko eta jaiotza inguruko heriotzari buruzko nazioarteko kontzientziazio eguna. Hortik aitzaki azken minututan izan dugun gaia lantzeko, baina tira, Eiderrekin adostu bezala luzeago eta lasaiago eta ahots gehiago bilduta ere aritzeko aukera izango dugu. Hemen bigarren kafean 11 eta 24 minutu dauzkagu, zuzenean Naiz Irratian bigarren kafean aurrera egingo dugu eta tira, gai harinagoekin egingo dugu aurrera. Ez dakit hain harinak izango diren. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aspaldiko partez, badakizu zer gertatu zitzaidan larun batean? Blai eginda iritsi nintzela etxera. Beroaldien ostean, euria egin zuen. Eta ohitura galdua nuen ez dakit zuei ere gertatzen zaizuen, baina aspaldian, aterkirik gabe, aspaldiontan aterkirik gabe ateratzen naiz etxetik, eta hori gertatu zitzaidan larun batean. Orduan zer, zaparradak harrapatu ninduela. Korrika iritsi nintzen etxera, lehortu eta mantazpian babestu nintzen. Negu beteko egun bat izango balitz bezala. Mugikorra hartu eta minutuak eman nituen horrela, Instagramen gora eta behera, scrolling deritzon horretan. Lagunen bidaietako argazkiak, Palestinako irudiak, Euskal Herriko neska gazten batera jotzeko bideoak, mendi bueltak, iragarkiak, eta Kendall Jenner supermodeloaren bideo bat. Hey guys, it's Billy. I just want to introduce myself. I am here to chat whenever you want. Message me for any advice. I am ready to talk, and I hope to talk to you soon. Bere burua, Kendall gisa aurkeztu ordez, nire izena Billy da, esan du entzun berri dugun audio honetan. Hasiera batean pentsatu nuen, telesail berri bateko marketing kanpaina izango da hau. Pentsatu nuen Billy izango zela bere pertsonaiaren izena. Baina Kendall Jenner ez da aktorea, eta Instagram kontu horretan ez zegoen inongo telesaien aipamenik. Orduan kuskusiatzen jarraitu nuen, eta orduan ikusi nuen chatbot bat zela, eta kontu horretako eduki guztia adimen artifizialarekin sortutakoa zela. Antza denez, baita bideo hura ere. Entzun eta streaming bidez jarraitzen bagaituzu, ikusi benetako Kendallen eta Billy delakoaren arteko antzekotasunak. Hau da, ezuraragizko Kendall Jennerren bideo bat. I just want to introduce myself. I am here to chat whenever... Hey Vogue, I'm Kendall Jenner, and this is what I wear in a week. So this, I'd say, is my everyday kind of running errands, running around town look. I am wearing a little black tee by Sunday's Best. My jeans are Kate. They are actually probably my most favorite jeans ever. They're like the best fit and super long, which is hard for me to find. I don't usually find jeans that are long enough for my legs, so these are... Ikusi duguna Kendall Jenner zen, Vogue Mexiko aldizkarirako egindako bideo batean, non kontatzen duen, bere aste bateko bere lookak zeintzuk izan diren. Hori da Kendall Jenner, eta hau ez da Kendall Jenner. Hey guys, it's Billy. I just want to introduce myself. I am here to chat whenever you want. Message me for any advice. I am ready to talk, and I hope to talk to you soon. Ikusiko duguna edazu irudietan ere. Kendall edo Billy. Jakizu, zein den. I am here to chat whenever you want. Message me for any advice. I am ready to talk, and I hope to talk to you soon.
Bueno, streaming bidez jarraitzen bagaituzu, bideoa ikusiko zenuen lehenengo Kendallek Bogerentzat egindako bideoa, eta gero chatbot batek Instagramentzat egindako bideoa. June ze aurpegi da hori? Ez, nik hori lehenengo aldiz bideoa ikusi da denean, benetan pentsatzen nuela, beraz dela. Oraindik zer esan baino lehen, eta pixkatarrituta nengoen zenik Kendall, ezagutzen dut, eta izututa nengoen zehantza zeukan. Ez dago desberdintasunik, ez da ikusi dugunean, ez ahotsean eta ez da irudietan ere, izutzeko modukoa da Black Mirror telesaileko atal bat dirudi. Jarratzaileen artean begiratzen hasi nintzen orduan, eta konturatu nintzen horrelako beste 27 erabiltzaile zeudela. Eta baita, erantzuna ere, topatu nuen. Irailaren 27an, Meta AI aurkeztu zuen esperientzia berri bat euren familian integratuta dagoena. Hau da, WhatsAppen, Instagramen eta Facebooken. Horrela, erabiltzaileentzat eskuragarri dagoen laguntzaile pertsonal bat sortu du. Proiektu horren parte da Kendall Jennerren Billy, ikusi berri dugun Billy, baina baita ere, ez dakit Snoop Dogg musikariaren Dungeon Master, Naomi Osaka tenislari olimpiarraren Tamika, edo Tom Brady futbol amerikarreko jokalariaren Bru. Guztiek dituzte Instagram eta Facebookeko profilak, eta guztiekin jarri zaitezke harremanetan mezu pribatu bidez. Bakoitzak du bere nortasuna, ez? Billy agertzen zaigu, zure aizpa nagusia izango litzezala, kontatuz, kaixo hementxenago, galde idazu zerbait, aholkoa behar balin baduzu jarri harremanetan nirekin, zure aizpa naiz, baina ezin dizkizut kamisetak eta lapurtu, beraz, hori da Billyren nortasuna. Baina zein da horren helburua, zertarako sortu dituzte? Eta zergatik eman diete identitate berri bat? Sortu behar balin baduzu chatbot bat adimen artifizialaren bidez, oinarri hartuta pertsona famatuak, ez ote da izango interesgarriagoa adibidez Naomi Osakarekin berarekin hitz egitea edo Kendall Jennerrekin berarekin, eta ez Tamika edo Billy pertsonaiekin. Hau da, nik ikusten balin badut, adimen artifizialak ematen duela horrelako aukera, horrelako chat bat sortzeko, eta nik idazten badiot pertsona famatu ni erantzungo didala, pentsatzen dut aurrez zehazutako erantzun batzuen artean aukeratuko duela, nahiago nuke Kendall Jenner berari idatzi, edo Naomi Osaka berari idatzi, eta ez sortu dituzten alterego hauei. Zergatik eduki gezurretazko konbertsazioak, gezurretazko pertsonaiekin. Oraindik, ez dakit, zein den honen helburua, ez dakit zer lortu daiteken proiektu honekin, baina badakit Metak 1 bat eta 5 milioien artean ordaindu diola pertsona famatu bakoitzari, bere irudia utz dezan adimen artifizialeko pertsonaia hauek sortzeko. Beraz, zertarako ez dakigu, baina beldurra ematen didala. Hori bai badakit. Keep calm and bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten, ez ditu gauzak argi. Konturatzerako bihurtu da kantu hau, ibilbediren baso zain kantua, Akaitz Sarasola orkesteko kantua, baina horrek ez du esan nahi, beti baso zaintzaren edo basoaren inguruan ariko garenik berarekin, aurrekoan ere aurreratu genizuen, natura izango zela nolabait izpide, eta natura zabala da. Ziurtasunaren adorez, eta gora egiten du. Zer aurreratu digu, lurzorua eta ura izango dituela izpide, eta hauen arteko harremanarekin edo ariko garela. Akaitz Sarasola, egunon, herriro. Egunon. Bueno, ura eta lurzorua,
entzuleak pentsalezake nola baiteko harremana badutela, baina uste baino gehiago akaso. Uste baino gehiago, bida. Amestu gizonak zurekin, soilik zurekin. Udara iritsi orduko, eta askotan iritsi baino lehenago aurten bezala, apirila eta maiatza nahiko lehor jozutela. Komunikabideak hasten dira bombardatzen inguru guztiak, lehortea dator, ura falta da, muga jarri beharko dira. Igual Euskal Herriei Atlantiarrean, hainbeste ez. Baina, bueno, zeo zentzuten hasi gea, eta Espainia hegoaldean eta Euskal Herriko zenbait txokotane uraren problemak asko aipatzen hasten dira. Ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gairenik. Egoera hau pixkat areagotu intzan eta jendeak buia handiuga sortu zuen. Gobernu zentralak aipatu zuenetik Ibai eta Erreketako presa abandonatuak hausiko zituela o botako zituela. Erreka hauen edo Ibai hauen naturalizazioa edo berreskurapenaren aldeko ekintza moduan. Eta jendeak eskuak burura eraman zituen, lehen ur gutxi eta orain gutxiago. Hori da jario ekologikoa edo deritzoten hori? Jario ekologikoa da presa batek minimorik pasatzen utzi behar duen ura. Aha. Hoi da presa hundik iten dienen erreka bat azpiko erreka lehortzen ez usteko utzi behar da... Minimoa. Minimo. Ados. Minimo horrek askotan oso minimotik dauke, baina bueno, hori beste bateak utziko dugu. Ibiltzeko itura hartu dut azken udetan ibaietan bera piraua hartuta eta presen inguruan asko ikasi dut ez hainbeste jarioaren inguruan, baina aurten Tajo ibaia jaisten ibili naiz eta batek baino gehiago aipatu dit eta galdetzen zidaten eurentzako oso arraroa zen tipo bat, tipo eskaldun bat ara Tajo ibaian Guadalajaran eta baina zer da, aldarrikapen ekologiko bat, hau jario flujo ekologikoaren aldeari zara edota? Ez, egia esan ez, baina nik ere eskertuko nuke ez, presaren azpian ura balego gero bidea jarraitzen nahiko kostatzen da behin presa pasata, baina horregatik galdetu izuzten nahiko entzun dut azken aldian, azken udan hori eta enuen nik oso barnenatuta buruan, eta beraz bada ez, kezka bat igarotzen den urori. Da kontzeptu bat oso ur gutxiaren tema horrekin oso lotuta dauna, azkenen beti dago zeinek kalkulatzen du ur jarioi, zeinek kalkulatzen du minimo izen badan. Batzuk ura behar dutenak esaten dute gehiegi kalkulatzen dela eta gehiegi juten usten dela eta ekologok eta biologok eta esate gutxi juten dela eta gehiegi gelditzen dela lekuan. Eta ondorioz beti da polimika horrekin. Azkeneko zurekin egon zinenean, polemika, ikazkinen eta nekazarien artean zegoen, ez da, denek nahi zuten nolabait mantendu, egurra euren intereserako, basoaren ustiapena nork eta nola egin, eta zera, batean, hau ere aldatu zaigu. Gure asmoa ez da alderdi bateko edo besteko gobernu edo antzekoek hartzen dituzten erabakiak zuritzea edo mespretxatzea, baino polemika hau erabili nahi nun pixkat galdera bat luzatzeko. Beharrezkoa dira presa eta antzekoak ura biltegiratzeko beste ere ez dago? Nik askotan olako galderak erantzun behar dienen lehenkon kontuatuko zineten galdera bat egiten dion ere buruai. Nola egiten zuten gure arbasoek? Edo nola egiten zuen naturak? Azkenean, ura biltegiratzeko modu bakarra dago? Eta erantzuna, noski, ez da.
Orain badakit norden. Zein dira moduak, eta egia da, presa batek sortzen duela ikaragarrizko inpaktu, ez? Orokorrean, bai inguruko ekosistemetan, bai han bizi den edo han bizi zen, urte giratzeak ere eragin du, ez? Herriak desagertzea eta bar, baina baita ondoren, ez? Presaren azpian geratzen den ibai zati horren, ibai horren herriberetan, eta eragina handia da, eta kaso beste bide batzuk gaur eguneko mentalidade eta jakituria teknikoetatik ere plantea litezke, ez? Biltegiratzeko, proposatuko dian biltegiratzeko sistemak batez ere bidia eta bik pixkat ez dakit tradizioa da nitza, baina bai ikasitako hortan oinarritutakoa ez dia oso gaur egungo zientifiko egoendik ez dauzkate oso ikasita edo oso estudiatuta biltegiratze sistema hauek eta batzutan polemika sortzen duten adie, batez ere ulertze ez dulako ikusten hau nola indateken. Biltegiratzeko sistema naturala, esan genezake, da ura lurran jasotzea. Ebia egiten dunen, logikoa da, ura lurren sartzen da, eta lur horrek nola baite, ez dakigu, badakigu, baina, ez da gaurko gaia, lurra hartzen du ura, eta hor gehatzen da, eta gero pixkanaka, juten da askatzen, iturburuetatik, erreketatikan, edo beste hainbat bitetatik, azken finean itxasora ailegatzeko. Azkenean, uraren bidea hoi da, eroi, lurra pasa eta itxasoa aiatu. Horregatik, lotu nahi nun gaurko gaia, ura eta lurra dalako azkenen bik aparte ezin dielako ulertu. Lurra askotan pentsatzen dugu, lurzorua askotan pentsatzen dugu lurrez bakarrik daola osatuta, hau da, ikuste deuna bakarrik, eta lurzoruak dauke 125 ura eta beste 125 airea. Hau da, 100 baten erdia bakarrik da lurra deitzen diona lurzoruari. Beste erdia, airea eta urak osatzen dute. Orduan, espazioak, zuloak nola itesateko. Zuloa da importantea. Horde zuloak daude biltegiratzeko, bai haizea eta bai ura. Eta lur hau, bi osagai ez da osatuta. Alde batetik, osagai mineralez, dala, azpian duen harriak sortu duen lur inorganikoa, hau da, lurra, harria igatzen di joaneran, sortzen da, nola bat deituko geneko ondarra, bezalako gauz bat, ondarra edo arzilla deitzen zaiona, euskera ziteit etortzen, eta hoi, eta... Bustina ez da, Bustina da. Orduan, egon gozan, inorganikoa ondarra eta bustinaz osatuta, agroso modo esateko, eta beste alde bat, egon gozan, materia organikoz osatuta. Materia organikoa da, izakiak hiltzen dienen, hau da, animalik, landarek hiltzen geanen, lurren uzten deu materia organiko bat, dala karbono azkenen, gure ezurra, gure hil ondoren gehatzen dien ondakinak. Eta gaur benetan interesatzen egunat urarekin lotzeko garaian, da materia organiko honek, hau da, izakiak uzten deun materia organikoan lurren, ze garrantzi dauken ura biltegiratzeko garaian. Lurrak ura xurgatzeko erak, esan duen bezala dauzke porosidade batzuk, 125 normalen urez beteta oten dela, lehortea handia balin badago ez, eta ura asko egiten balin badu haizeari lekuak entzen dio, eta gero dauke beste bide bat, dala materia organikoa. Materia organiko honek dauke kapazitatea hektarea baten, hau da, 10.000 metro kuadratutan, 100 bat bakarrik izango balitz materia organikoa, 230.000 litro ur jasotzeko kapazitatea daukiko luke. Berriz diot, hektarea baten 100 lurra izango balitz, eta 100 hortatik 100 bata izango balitz materia organikoa, materia organiko horrek eukiko zuen 230.000 litro ur jasotzeko kapazitatea. Hektarea baten? Hektarea baten. Hektarea bat, futbol zelai baten formatu karratu alizateke, 100 biderreun. Bai, 100 biderreun.
232.000 litro. 30.000. 30.000, bueno. Eta zuek pentsatu, Euskal Herriko lurrak, egia da, Euskal Herri Atlantiarreko, beti Euskal Herri Atlantiarrakin nahi gala emateu, hektarea baten 5 eta 8, 5% bitarteko materia organikoa duten dela. Hau da, 230.000 bider 5, 6, 7 edo 8 inbehar deu. Zenbat litro ur kabitzen dien materia organikoan bakarrik lur sail baten. Wow. Ondorioz, Estanda egiten erizit buru. Ondorioz, askotan pentsatzen dana, inbeste ur almazenatzeko kapazitatea balin dauke, zein da arazoa? Zergatik askotan ebi pixkatin da errekak azitzen dira. Eta Euskal Herrian ez hainbeste, Euskal Herri Atlantiarrean, baina gero eta hegoaldeago jun Iberiar penintsulan eta urain eta errekak azitzeko denbora hori askoz txikiagoa da. Zergatik galdudulako lurrak ura almazenatzeko kapazitatea. Eta zergatik galdu du? Berriz seguro kulpa da. Hori txamanezun, gizakian eragina da. Gizakian eragina da, materia organikoa galdu dulako. Eta zer egiten du gizakiak materia organikoak galdezan lurrak? Lurra giratu. Lurra giratu eta gaitasun hori galarazten diogu beraz. Zuek imaginatu behar duzue, materia organikoa dala oxigenoakin kontaktuan sartzen daren oksidazio bat ematen dala. Oksidazio horren bitartez materia organikoa desagertu egin da. Materia organikoa lurran gehatzen da lehenbiziko 10-20 zentimetrotan, lurraren arabera, eta ondorioz, giratzearen ondorioz, azpian gehatu da materia organikoa eta oxigenoarekin kontaktuik ez daukena, hau da, leku baten bizi da oxigenoik ez daukena, oxigenoakin kontaktuan jartzen duzunen oksidatu egin da, eta materia organikoa desagertu egin da. Behin egitegatiko ez da zer pasatzen. Baina damazkigu lur batzuk lantzen 2000 urte. Eta garaibateko nekazaritza sisteman materia organikoa ximaur edo gorotz gixan urtero emate zitzaion lurrai, eta gaur egun ongarri kimikoekin ez da beharroi ikusten. Ondorioz, galtzen dana garaibaten berreskuratzen bitarten neguko ongarriketatan, gaur egun galtzen dana ez da berreskuratzen materia kimikok erabiltzen dielako lurra ongarritzeko. Wow. Bai, oso logikoa da, eta oso ondo ulertzen da, baina ikara eruditzen zait. Ostras. Orduan, lehenbiziko galdera sortzen dena da, zein behar da lur bat osasuntxu eukitzeko. Nekazaritzaren gaia beste bateak utziko dugu oso zaila dalako, eta gu naturataz mintzatu behar deulako. Baina lur bat osasuntxu mantentzeko eta bere kapazidade horiek, eta ez urarena bakarri, baiz, eta materia organiko horrek karbonopil badauke, gaur egun aldaketa klimatikoa sortzen nahi dena. Orduan, lurrak berreskuratuko balute beharko luketen materia organiko guztia, zeruan etzan egongo, o airean etzan egongo hainbeste karbono egan, kambio klimatikoa sortzen. Baina, orduan, lur bat osasuntxioteko alde batetik lortu behar dugu eguzkiakin kontaktu aldan gutxi neukitzea, eguzkiak sortzen dulako oksidazioa, beste aldetik ongarri eta pestizida hauek inbehar die gutxi erabili edo ezerrez, azkenen lurra biziatzen dezulako eta bere funtzioak hausten ditezulako, nolabait esateko batzuk esateu pestizidakin eta ongarri kimikokin lurra dopatu ikena izela. Orduan, lurra pestizidakin iten du guk hamburguesa batekin ingo genuken bezala. Hamburguesa jatea jun, eta benetako janaria ez deu jaten, eta orduan gaxotu ere. Eta gero, lehen esan duen oinarrizko erabakia izango zen lurra ez giratzea. Funtzio hauek kontu hartzen bali mateu, zer da gauz oinarrizko hau betetzen, ekosistema oinarrizko bat hau betetzen du da, lehenko nitzetien haitu gina, basoa. Ondorioz, basoa izango litzeke lur osasuntxu mantentzeko zona hontan, berriz diot, Euskal Herri Atlantiarrean, aipatu behar da, Euskal Herri beste klima batzu daude, eta beste formazio klimas batzu daude, eta ondorioz,
baso hauek mantendu alko lituzkete lur osasuntsu batzuk, eta lur osasuntsu horiek euskaldunentzat eukiko lukete nahiko urte guztian zehar osasuntxua gainea eta mineralez beteta. Azkenen, guk oso gutxi ikusten nahi gehan gauz bada, hemen babesten diteunen naturguneak beste arrazoi batzungatik babesten die, baina Suiza, Alemania, inguru horta jute balin bagea, leku batzutan, guain herrin izenak enez batzen, lehenok behidatzen atxo nahi. Hiri batzun ondon dauzkea, mendik eta basok babestuta, oso kontrolatuta basoietan zer egiten dan, aisialdirako eta lur osasuntxua gaukitzeko, hiri hortako urremaria urte guztin osasuntxua izan dadin. Hemen abil bilatu nahien, Alemaniako... Bueno, berdin dio, topatuko dut. Oian beltzan, adibidez, zona batzu badaude, hola babestuta daudenak, uran emaria ziurtatzeko bakarrik, arrazoia hoi da. Ikustu Turingia inguruan, Haintzeko Parke Naturala... Igual. Bai, Bavari inguruan ere, bai, baso beltza, selva negra delako hori, eta bai. Beraz, leku batzutan behintzat horren kontzientzia edo hartzen ari gara, edo dira, esango dugu. Bai, beti Europa iparraldean, gu baino gorago bizi den Europan behintzat, gauzak lehenago egiten diela esaten da. Eta zentzu hontan basoak, lurrak eta urak duten harreman hoi oso ondo ikasita daukea eta urte asko daramazkite lotura hauek ondo ikertzen. Azkenen kontuatu dielako, baso osasuntxu batek lur osasuntxu bat eukiko dula eta lur osasuntxu batek ur osasuntxu emango dula. Azkenean lurrak beake filtro natural bezala funtzionatzen du. Eta honekin galdera bat sortzen da beti. Lurra kapaza da ikendun euri guztia jasotzeko? Lur osasuntxu bat eta zaiga gaur. Bakit, esango nuke baietz, ez da? Baso malkartxu batean euri asko botata ere, ibaia maldan beratuz ikusten. Oiegie da. Baina ur horrek, lehen esan duen bezala, nola baita itxasua jun behar du. Ura gravitatearen ondorioz gesten juten da. Barrutik edo kanpotik. Orduan, bukatzeko, nahiko nuke, anekdota moduko bat bota. Lehenko hasten hitzeiten nahi ginen jakinturia tradizionalan garrantzia gaur egungo zenbait gauzetarako. Eta lehenko egon hitzen ikastaro baten jaunsaratzen, eta Extremadurako pertsona bat etorri izan, nik kasu hau ezautzen nuen, baina kontatu zuen, da nola kontatu zuen, da initzen ontako prestatzen, eta esan hon da, hau sartu behar ez, ikuste oso baliagarria zaitela. Alpujarratan, Andaluzian, da Almeria eta Granada tarteko Sierra Nevada delakoen parte bat, betidanik erderaz deitzen zaio sembrar agua. Da teknika bat, guaindala 1000 bat urte kalkulatzen da musulmanan sarrerakin batea lotzen da, naizta batzuk esan duten musulmanak etorri aurreko teknika badala, zetik gaina kasualidadea da, baina justu munduaren beste puntan, handetan, teknika oso antzeko erabiltzen zien, eta gaur egun saiatzen nahi berreskuratzen, hemen berreskuratzen nahi dien bezala. Entzuleak leku hori ezautzen balin badu, oso leku lehorra da, Euskal Herriarekin konparatuta behintzat, baino badaude formazio batzuk, baso batzuk, oso ezaguna zaizkiguna, gau da, arizti eta gaztainari asko daude, berez leku hortan egon beharko ez luketenak. Horrek ez du esan nahi, gizakiak banan-banan landatu ditunik. Baina gizakiak egin du gauz bat, jakituria ikaragarriz gaur egungo ingeniero hobenak alko elukenakin, landare horiek hor bizitzeko almena auki. Landare horiek zeharka etorri dien gauz batzu die, gizakiak intzun guain esplikatu duten gauzoi, bere biziraupenerako. Baina bere biziraupen hortan beste izaki batzun biziraupena bermatuzu. Gizakiak horrik hasi zuen, ebi asko iten zunen,
eta hemen askotan pasatzen dena, eta gaur egun askotan pasatzen dena, beste leku batzun dena, ebi asko egiten duen errekak betetzen die, urra juten da, eta handi bi egunea erreka horietan ur gutxi da. Leku horietan, Sierra Nevadan lurra asko egiten duen egun, eta orduan, urtze garaia iristen danen, errekatan urpil bajesten da, baina gero udaran lehortea zeukean. Orduan, ikasi zutena da, elurtea bukatuta urtzen hasten zanen, iturburuetan ur asko ateatzen zan momentun, errekai zuzenen gesten utzi beharren, irikitzea behaiek azekia deitzen die, eta ubideak euskeraz, ubide batzuk itea justu aldapan kontra, kurba de nivel deitzen zaion hortan. Aldapa oso txiki batekin, 1 ehuneko 3 bitarten. 3 urtiken aurrea konsideratzen da urak lurra igatzen, erosionatzen hasten dela. Hau ja, guain dela 1000 urte bazekiten. Esan ez duen igatzen duela 1/3 aurrera tal, bueno, hori analisi ingeniero batzun analisi bada, eta hori da, baina. Garai baten ikasi zuten 3tiken aurrea jarri ezkeo, eta gaina jakin nola kalkulatu behar zuten behaiek 3ko aldapa zeola hor. Arrapatzak. Zango nuke. Orduan, behaiek agin zuten hori, eta orduan nintzuten itxe zituzten azekiak edo, azekias de kareo deitz zai. Gehio interesatuta dauna gai hontan, interneten jartzen balin badu oso bideo politia daude. Eta azekias de kareo hauen bitartez, itxe zuten lurren ura errekan zuzenen jetxi beharren, zeharka mendin zehar emate zuten, eta ur horrek denbo gehiago zeuken infiltratzeko. Orduan, infiltrazio horren ondorioz, lurren gehatzezan uroi, eta lurren gehatzezan pixkanaka gesten, eta handiken 2 edo 3 hilabeteta azaltzezan, hau ite zuten mendi garaietan, Orduan, handik 2 edo 3 hilabeteta, herrik zeuden lekutan, ura ateatzezan. Eta orduan, behaien sorotan, itea zeuzkean gauz gehiago, zedigen, beroa itezun, baina ura nahikoa zeukean. Eta kasualidadea da, gaur egun, lehen aipatu duten Aristi eta Gaztainari horiek, pixkat arriskun daudela ikusten nahi die, azkenen sistema hau galtzen jundan bitarten, lehortea handitu indalako. Orduan gaur egun, Andaluziko gobernuak eta Espainiko gobernuaren laguntzaz, haidie sistema hau eta jakituria hau berreskuratu nahien, azkenen Sierra Nevada eta Alpujarratako ekosistema guztik, azkeneko 1000 urtetan egokitu dielako azekias de kareo hau eta. Orduan, berriz ediot, eta aspertuko zate, natura eta zizkietan etorri naiz, baina ezin dugu ulertu inguruan dauken natura, gizakiak azkeneko mendetan indun eragina, interbentzioa nahizun bezala ditu. Eta big batea jundie, orduan gaur egun jakintza tradizionalan galera horrek, natura ezautze deun bezala horren galera dakar. Eta akaso, eta honekin agurtuko zaitu, baina galdera bat, daukagu akaso txartatuta buruan gizakia dela naturaren arerio, naturala edo, nolabait esateko. Eta akaso naturak gaur dituen arazotako asko gizakiak berak noski sortu dituela. Baina, akaso ez dugula pentsatu behar gizakiak natura nolabait konpontzeko egin dezakeen guztiak gaizki dagoenik. Akaso desertizaziorik ezken nuke aldaketa klimatikorik gabe, baina, bueno, desertizazioa nolabait eten beharko da, eta etetea ona da, nolabait esateko, ez? Eta, leheno, honekin esan deuna, gizakiak indetzazke jakintza tradizionalan bidez, soluzio batzu planteatu, eta leku askotan aldaketa klimatikoaren aurren jakintza tradizionala jartzen nahi dien mai gainen, badakitelako jakintza tradizionalak 1000 urtetan edo 2000 urtetan bizi daundulako bakarrik, aldaketa horien aurren baliagarria izan daitekela. Orduan, gizakia izan da arazoa, baina gizakia izan daiteke soluzioa. Aurkilokoak bi urteko zuen utxuneak bizi. Akaitz Sarasola eskerrik asko, eta laizter arte, jarraituko du zurekin ikasten, gustora ikasten dugu, bai? Izan ondo, adio. Nola bat, nola bai. Da zenbat okupatu ezakeen ez dagoen zerbait. Utxune batek irentzen gaitu, ekaitzik handienak bailitza. Ta gaur gure
Eta gu bagoaz, pixkana gaurko saio hau agurtzen, larun batean izan zen Gabriel Aresti handiaren jaiotza urtemuga, eta hori baliatuta gaur antolatu dute, Einaute Elorrieta eta Inigo Astizen eskutik Bidebarrieta kulturgunean Gabriel Arestiren eguna musika eta poesia izango da bertan, arratsaldeko 7etan libre izango da sarrera edukiera bete arte, esan da bezala Bidebarrietako liburutegian, urriaren 16an gaur, arratsaldeko 7etan izango da Inigo Astiz eta Einaute Elorritaren eskutik poesia eta musika emanaldi hori, eta gu bide batez bagoaz esan da bezala agurtzen, June Romatet Ibarguren datorren astelenean ikusiko dugu elkar. Bai, datorren astelenean arte. Goiure Zeizarandia guk bihar ikusiko dugu elkar. Noski. Plazer badute entzulekin batera. Bagoaz izan ondo, eskerrik asko, eta orain informazioaren txandamen Naiz Irratian, atio. Keep calm and bigarren kafea.